Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara bai, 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 irrien lagunak gara gu. Kaixo! Gurasoak, aiten amona, presarete? Ezaztu, telefonoan, nio! Itxaltzea, kontxo! Neska mutikoak, zuek ere prest? Gogoratu, pipazali txiklerik ez da poltsarik ere lurrera bota. Ita batez ere, ongi pasadenok! Argia prest? Hala, Mateu, soinua prest? Eta... musikariak? Bai, probatzen? Bai. Probatzen? Artistak! Bueno, launok, orain bai, irrien festa! Aztera dua! Irrien laguna gara gu. Haur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, eta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etortzaiez gurekin, bildu gure festara. Elkartasuna da, etorkizunaren hasi bizi. Gure indarrak batuz, eta irri egiten ikasiz. Irri egin dezagun, etortzaiez gurekin, bildu gure festara. Irrien laguna gara bai, irrien laguna gara gu. Irrien laguna gara bai, irrien laguna gara gu. Eslari, ipuin kontalari bertsolari, zu sudur gorri, Euskal Herri, Euskal Irri. Irri egin dezagun, etortzaiez gurekin, bildu gure festara. Haur gazte eta heldu, mundu berri bat helburu. Euskaraz bizi nahi, eta euskaraz kantatu nahi dugu. Irri egin dezagun, etortzaiez gurekin, bildu gure festara. Irrien laguna gara bai, irrien laguna gara gu. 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 Kaixo! Zer modu zaudete? Aupa irrien laguna! Aupa! Gaur, irrien lagunen festa ospatzen etorri gara. Eta horretarako hemen dugu, sekulako kuadria, txalo bero bat aietza! Txalo, txalo! Eskarrik asko, baina txaloak zuentzat ere badira, eta badakizue zergatik? Bai, kroketak ekarri dizkiguzuelako. Ekarri dizkiguzue! Kroketak ez borrotx, badakizue zergatik? Orduan ez dakigu. Bazu edanokin osatuko dugulako gaurko festa, txalo bat zuentzat. Sekulako kuadrilla bai, baina gaur gure artean bada norbait falta zaiguna. Nor da! Bai, asmatu duzue! Eta badakizue zergatik
hemen zabelean bi aur dituelako. Bi paiazo gehiago Euskal Herrian! Aupa Pirritx! Lagunok, baina lasai egon, zeren gaur, Pirritx, ikusiko duzue, eta berak zuak ere bai! Eta badakizuen nola? Txorrotxio egingo dugu Pirritxekin. Baina, Txio, txio. Txorrotxio da, ze txio, porrotx. Txio, txio, txorrotxio, txio, txio. Zuk esan diguzuta, idoia txorrotxio egin behar dugula Pirritxekin. Ez, konexio. Nik esango joz, porrotx, Bai. bideo konexioa Bai, egingo dugu. eta Pirritx, pantailan ikusiko dugu. Bai, bai! Eta non dago pantalla? Zuek ikusten duzuen pantailek hemen. Eta non dago? Ara, hemen aldo... Ui, Pirritx! Kaixo, Pirritx, begira, sekulako kuadriatorri gara, Ikusten agaituzu. Bai, kutsi, Marilutxi. Zer modu zaude? Ongi, penaz, zuek guztiokin egon ezin dudalako. Baina oso kontent zabelean bi umetxo ditudalako. Begira? Bekatzi porreta, azegerri huelta. Aizu, Pirritx, oletxero dirudizu, Horrela jarriko zaizu zure horrenbesten madarena jaten badituzu. Medikuak saltoka eta dantzan ezaritzea gomendatu dit. Baina ez pentsa egun osoan etzanda nagoenik egon gelan. Ez, ariketak egiten ditut eta arnasketak erditzerako prestatzen ari naizelako. Bai. Arantxa plantxarekin horretan txari ginen oraintxe. Bai? Pirritx, utzi ordenagailua. Ariketekin jarraitu behar dugu. Bai. Eba, Deno batera. Arnasa sakon. Arnasa, du, deno, bota! Hartu arnasa! Bota! Arantxa, begira. Oh, Ana! Ene, zelagun kuadrilla elkartu zaretena. Oh, ene, ezin dut honelako festarik galdu. Traktore hartu eta berehala naiz zuekin. Agur! Agur, Izeba! Ara, badoa zuen gana, prestatu zoinketarako. Bai. Lagunok, konexioa galtzen ari naiz. Ez dut ongi ikusten. Guk ere ez. Zer kontatzen lehen ikusten. Bekatzi porreta. Buskatu da. Aizue, ezagutzen alduzu Izeba Arantxa? Izeba Arantxa, ipurdi plantxa, saltxa eta dantxa, oraintxe bertan etorriko da, eta gurekin egingo du dantza. Zuekin, gaur, zuzerian, Izeba Arantxa, plantxa, ipurdi plantxa, txalo gadelo! Arantxa plantxa da gure Izeba pampoxa, lorategiko usain ederreko barroxa. Kasu egiten digu eskuzagur eginez, Kasu egiten digu eskuzagur eginez. alai banatzen ditu marrubizko muxuak, alai banatzen ditu marrubizko muxuak. Ipurdia astinduz kantatzen du la la la, ipurdia astinduz kantatzen du la la la. Pozaren pozez dabil hirrintzika saltoka, pozaren pozez dabil hirrintzika saltoka. Arantxa plantxa da gure Izeba pampoxa, lorategiko usain ederreko barroxa. Kasu egiten digu eskuzagur eginez, kasu egiten digu eskuzagur eginez. Alai banatzen ditu marrubizko muxuak, alai banatzen ditu marrubizko muxuak. Ipurdia astinduz kantatzen du la la la, ipurdia astinduz kantatzen du la la la. Pozaren pozez dabil irrintzika saltoka, pozaren pozez dabil irrintzika saltoka. Katxi porreta, iritsi da, Euskal Herriko tsunamia. Txato zona, Izeba, txato zona. Hala! Euskal Herria, hoi sasoia, hoi, Izeba! Agurtu ezazu, Izeba, bakaixo! Oye, nene, oye, Agurtu bai, Izeba. Kaixo denoi!
Zer moduz dago Piritx? Ai, ene, begira porrotx, berarekin beroketarik egiten jardun dugu. Ea batzuek ere, hartu arnasa. Hartu arnasa? Bota. Hartu arnasa. Hartu arnasa? Guk ere prestatu behar dugu erditzeko, Ea ba, bat, Bat eta bi. bat, Eta bi. Bat Eta Aizu, aerobaike. baina mugi, mugi. Mugi, mugi. Apa, ea beno! Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Hau da nire behatza, hau da beste behatza. Hau da nire eskua, hau da beste eskua. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Hau da nire begia, hau da beste begia. Hau da sudur punta, hau hau zuloa. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Hau da belarri bat, eta hau da bestea. Burua beraka, burua goraka. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Hau da nire ukondoa, hau da beste ukondoa. Hau da nire sorbalda, hau beste sorbalda. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Hau da nire hanka, hau da beste hanka. Hau da ipurdia, berriz ipurdia. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Oh, boogie, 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 bye. Param, pam, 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 pam. Izeba. Hau berotua. Izeba, zatoz hori. Oi, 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 oi. Eskerrik asko bizitan gatik. Ai, horixe. Lorea kopari. Ene, eskerrik asko. Zaindu, zaindu. Bai, usaingo xo. Oi, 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 oi. Usaingo zoa, Izeba, nire bezapeak duena. Usaindu pizka ba. Beno. Idoia, urbildu zaitez, mira. Porrotx, ez da honen besterainoko izango. Bai, Izeba, bada. Ai, beno, neu konponduko ditut zure izerdi usaina. Bai, eta nola. Begira. Kotxe. Ai. Ene. Porrotx, oizue, ez dutan lole bakar bat ere sana utzi. Aldaketa klimatiko baino arriskutsu guazea, porrotx. Ni arriskutsua. Ene. Txori de Monti. Izeba, Zer? lasai, guk konponduko dugu zure lore sorta. Ai, nola baina. Porrotzen bezapeak zibaldu duena, gure bezapeek berpiztuko dute. Bai, ikusteko nago ni hori, Orain ikusiko duzu, lagunok, eskuak gora! Hola, eskua. Gora. Hautz magikoak hartu. Bezapetatik. Kotxe. Zilborratik. Ipuriti. Eskuak gora! Hola. Astindu hautz magikoak. Astindu kabilak. Hoxe, bat bita hiru esan dakoan, hautz magikoak lore sortara, bai? Beno batera. Eba. Bat, bi, eta hiru! Oiene, egon. Txalo, bero bat
Bai, oiene. Aizue, eskerrik asko, Oi. Ai, Izeba. Maite zaitut. Oiene, ekarri muixo. Izeba, porrotx naiz. Nik ere maiten zaitut. Bai. Maitasun mutxutxu. Maitien. Beno. Porrotx, baita zera ere. Izeba, emaztasun mutxutxu ez, da? Porrotx, zure biboteak pika egiten ditu. Beno, kilikagarria delako. Bai. Zera, aizue, eta batzutan fideoak izaten ditu zintzilik. Bai, fideo sopa atsegin dudalako. Eta ni. Eta zorriak. Aizu, zorriek ere bizi beharko dute banun baitzen, ezta? Eta gainera, Zer? zatoz. Itxusia da, Nire bibotea itxusia dela! Bekatzi! Beno, tira txantxetan ari nintzen. Porrotx, ekatzu guzti. Ai, goxua, tira izue, agur. Agur, Izeba, polita. Bekatzi porreta zuen! Izebak ez du izan ba, nire bibotea itxusia dela! Ez ba, porrotx, ez. Izeba txantxetan aizan. Gezurra. Bai, porrotx, izeba Gezurra. txantxetan aizala. Ez Gezurra. esarretu porrotx. Gezurra! Porrot, zure bibotea polita Gezurra! da. Ez, gezurra. Oie, polita dara. Polita iruditzen zaizue! Eta gainera, gudenok asko maite dugu zure bibotea, baiet! Benetan! Ba, sekretotxo bat kontatuko dizuet. Bai, Bai, nire biboteari bertsoak egin dizkiot. Eta Xabik musika jarri die, baietz? Bai, porrotx. Eta gaur, nire ahots zatarrarekin, baina bihotzez, zuei kantatuko dizuet porrotxen bibotearen kanta. hau pabrot! Sudurraren azpiko belar goxoa, sopa zurrupatzean zitzili fideoa, kili egiten du, muixu ematean, doktoreta celebrea, porrotxen bibotea. Ze polita, negu gorrian luze eta zabala, espainete jatueta, pero gallo bufanda, zorritxoen oiana, txonien amia, haundi-haundi-haundi-ala, porrotxen bibotea. Ze polita, uda berriarekin, kas! Alfombra bat dirudi, gora izekin kas! Pika egiten du, ikutzerako bat, ai! Te, arro, porrotxen bibotea. Aizue, polita iruditzen zaizue nire bibotea! Benetan! Ba, udaran oporretara ibatzen zait, Entzun! Udararo badoa oporretara, uretan plisti-plasta, kua, izoskia jandaian, parranda eta dantza, porrotxi gabe bizida, porrotxen bibotea, agur oporretara doa! Udazkena daurretan, egutegian, hileak astetira, oztobak erotzean, ongi etorri etxera, aita txoluzu zain, utxuna maitea, porrotxen bibotea. Porrotx, bukatu dara. Porrotx. Txalo baro bat porrotentzat! Polita irutu zaizue. Bai, Porrotxen bibo, botaren kanta, polita irutu zaizue. bai! Ba, polzina gota, eta para dantzatuko nuke orain zuekin. Hori da lagunok! Bara dantzatuko dugu! Oso ongi hasiera mantxo ingo dugu eta gero harin. Eskua gora denok! Gara! Para lagunok!
Osongi, marimondongi! Entzun! Pirit! Hala. Deitzen ari da! Pirit! Kutsi, konpondu duzu pantalla, Pirit? Hala, Ai, bai, konpondu du. Lagunok, lehengo konexioaren amaieran ez zintuztedan batere ongi ikusten, baina aurkitu dut arrazoia. Antena! Antonia! Ez, antena? Antonia ez, Aitona. Antoniarekin hilo da la teiatura antena Ez konpontzea. Aitona eta ez Antonia. Antenan, elefantea. Elefantea! Bai, elefante bat dago teilatuan. Bai, egan iritsi omen da belarriak astinduz, trizikloari helduta. Ete estralurtarra bezala? Ete, nire etxea, telefonoa. Eta ara, atxeden hartzen ari da. Antenari helduta. Begira! Mekatxi porreta. Aizue, zuen siniste alduzue Pirritxi. Elefantea. Egia da! Elefantea! Jaitsi hortik! Teilatuan lotu gabe ibiltzea, arriskutsua da! Zatoz! Eta lagunak aurkeztuko dizkizut! Bai, zatoz! Mekatxi porreta. Aizu elefante. Kontuz lehioarekin, Beirazkoa da. Kristalezkoa eta buskatzen baduzu minatuko duzu. Bai, haizu elefantea, kontuz Piritzekin. Ordun dago! Piriz, kontuz elefantearekin. Zurea baino handiagoa dauka tripata. Bai, Pirit, kontuz elefantea oso ondila da! Lehiopetik aldein, Piriz, kontuz elefantearekin. Elefante kontuz lehiarekin eskutatu! Badijuala! Esto errapatu lasai. Urduri dago! Elefantea, ara, begira, Eskua gora relok, eskua. ikusi zapesta. Hemen gaude, elefante! Joan nahi alduzu gure lagunak zuzenean agurtzera. Aiete zantu! Baiet, izan du. Badator, elefantea. Hala. Badoa elefantea. Bai, Ongi pasa, nik eroseago txegingo dizuet eta. bai, Pirit. Ongi pasa, Marito Marja. Agur, Pirit! Bekatxe porreta izue. Zuek ikusi alduzu espaldi hontan Euskal Herrian elefantenik. Nik ez! Ba, gaur etorriko da eta nola egingo diogu harrera izue. Ba, bere kanta bestuko diogu. Badakizue nola den bere kanta? Bai, ikusi anteatu gainean, kristona berea. Hori, oso ongi. Badakizue nola egingo dugun? Nola? Ba, denbora osoan dantzan egingo dugu. Pili! Eta hasieran kanta oso osorik abestuko dugu. Bai. Baina gero, eta ongi entzun porrotx, pixkanaka kantari zati txikiak enduko dizkiogu. Bekatxe porreta, hori oso zaila da. Ez, porrotx. Beno, zaigun lagunduko dizugu! Zuen lagunduko digun zue. Beno, saiatuko gara, ongi egiten, apa! Ikusi, telatu gainean, kristona berea, triziklo batean, tropadu aurrean, izatxa atzean, ha, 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 elefantea da. Telatu gainean, kristona berea, triziklo batean, tropadu aurrean, izatxa atzean, ha, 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 elefantea da. Kristona berea, triziklo batean, tropadu aurrean, izatxa atzean, ha, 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 elefantea da. Beste behin!
triziklo batean, trompa du aurrean, isatxatzean, ha, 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 elefantea da. Trompa du aurrean, isatxatzean, ha, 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 elefantea da. Isatxatzean, ha, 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 elefantea da. Beste bat! Elefantea da. Azkena! Oraindik ez kantatu, Bukaeran, Olain! Elefantea da. Kaixo, elefante! Kaixo, elefante! Zu bai polita, zu bai jatorra, maitagarria eta elegante elefante. Ongi. Porrot, Txer, zatoz. Galdetu jo supere hizkuntzan. Ea zer egiten zuen telatu baten gainean. orain galdetuko jo. Ongi. Ekatxo belarria, maitia. Bukatu duzu. Zer esan du? Ba, esan du, txikia zela, Bai? Europara karri zutela Afrikatik kamioia handi batean. Eta dagoeneko Europa osoa zeharkatu du. Zirko, zo. Baina Afrikara itzuli nahi du. Bertan du bere etxea, bere lagunak, bere senidea. Baina triziklo txiki honekin Euskal Herriraino iritsi da belarriak astinduz. Eta Afrikara joan nahi du, zer egingo dugu? Badaki! Zabe bi horreri deituko diogu. Berak eramango du. Autobuseko txoferra da. Hoize, horrela nahi duzunean berriro bueltatuko zara Euskal Herrira. Itxoin pizkat. Bai. Xabi Biurri! Aizue, Xabi Biurrik, autobusa aparkalengua dauka aparkatuta. Bai. Zuri bakarrik ez dizu entzungo. Denok batera deituko diogu. Ba, bi eta eru! Xabi! Xabi Biurrik autobusa aparkatuta dauka aparkalenguan. Baina bera barruan dago, fuenteago ditu badio zuen. Eta eru! Xabi Biurrik autobusa aparkatuta dauka aparkalenguan, bera barruan dago eta gainera existe egiten ari da, Fuenteago ditu badio zuen. Eta eru! Xabi Biurrik aparkatuta dauka aparkatuta autobusa, bera barruan dago, existe egiten ari da eta gainera tapoia ditu belarri eta fuenteago ditu badio zuen. Entzaldi de Montri! Bueno, Bai, nahikoa bai. da. Baina ala ere, ez dugu pulamenturik egin horrela. Nola deituko jogu Xabi Biurriri etortzeko? Idoia! Badakit. Zer? Bere kanta beste madiogu ziur etorriko dela. Benetan? Bai. Izkutatu zaitez, eta sorpresa, emango dugu. Iriparrez volante handia eskuartean, guztiei agur leiotik egindako. Ateak zabaldu eta igotzen garenean, pozinak joa zerneta pozikoaz bidean. Ezkerrera kurba eskuinera, zora pasabidean balaza da. Azelera kailua zapaldu eta aurrera, kontuzun los mete eta bida, ai. Zu zara jatorrena, zu maitagarriena, zu zara txofer politena. Zu zara adilena, zu zaintzen gaituena, zu zara txorizo pamplona. Ozen eta txaloka kantu zuekin batera, ino egiten diguzu
zu ispilutik begira. Txintxan portatu piparik ez goxo esaguzu. Isuak eta piropoak jasoko dituzu. Ezkerrera kurba eta kurba eskuinera. Zora pasabidean balazta da. Azelera gailua zabaldu eta aurrera. Kontuzun los mete eta bida. Ai, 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 ai. Kontxo. Lagun berria dugu gaur? Bai, elefantea da. Haundia. Baina ez bildurtu, Gure laguna da, Xabi. Xabi bihurri, mesede, haundi bat, eskatu behar dizugu. Elefantea bezain, haundia. Aurrekoan bezala, Ilargiraino eramatea askatzen ez badidazue. Ez, hori baina errezagoa dala. Uste dugu. Lasai, Xabi. Nik esango dizut. Ilargiraino ez. Afrikaraino. No. Ba, Afrikaraino, Xabi. Afrikaraino? Bai. Zer Jo, diozu? hori egina dago, moñoño. Euskal Herria, Dakar! Kontxoli de Montri lagunok! Afrikaraino joango dira! Eta Afrika aipatzen duzula? Xabik eta biok ezagutzen dugu Afrikar kantu bat. Abai, aizue bada, danborrak hartuko ditu! Oixe, eta nik, bueno, nik ipurdi astinduko dut. Txa! Oso ondo, Porrot. Ipurdi astindu marimototxek bongoago eta idoia kantatu, baina Porrot. Zer egin behar dugu abesti bat, ongi kantatzen hasteko. Badakit. Kroketa jan. Ekarri dizkigu zuen kroketa! Bekatxe poneta. Baita baina ez da hori, Porrot, ez da hori. Idoia, zaiozu Porrotxi zer egin behar dugu. Porrotx, ongi abesteko. Tonua hartu behar dugu. Kaixo, Antonioa, non dago Antonio? Antonio, ez tonua. Eta zer da hori? Beitu, entzun, lehen da bizidoiak egingo du, gero marimototxek eta gero zuk. Eta gero denok egin behar dugu. Dindango. Oso ondo idoia. Tango! Oso ondo marimototx. Horein ni. Guain zu, Porrotx, animo. Apa porrotx! Nik ez dut nahi. Nora zoaz, etorri honean! Gaizki egingo du. Oso ondo egingo duzu! Barre egingo diate. Ez dizute barrerik egingo ezet! Bueno, Animo, Porrotx. banoa, haupa Porrotx, haupa. Bat, bi, eta bi. Eta hiru! Bat, Bat, bi eta hiru porrotx! Dindan! Bekatxe poneta, urduri jatzen aizenean buzkarra gateatzen zaizki. Oso ondo egin duzu, porrotx! Oso ongi, Porrotx, oso Ongi ongi. egin aldun! Oso Bai! ongi. Guain denok egin behar dugu. Orain denok batera!
Guaitero batera. Bat, bi eta hiru. Oso ongi. Aitatxo, horrela, Zuko. Dindango, lo, golo, golo, dindango, dindango. Échalo, oye. Dindango, lo, golo, golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shali wali, shali wali, shali wali, shali wali, umpa, dindango, lo, golo, golo, dindango, dindango. Dindango, lo, golo, golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shali wali, shali wali, shali wali, shali wali, umpa, dindango, lo, golo, golo, dindango, dindango. Dindango, lo, golo, golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shali wali, shali wali, shali wali, shali wali. ¡Yo la borra, marimo! ¡Se va fuerte! Tena, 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 para tu buena sayani, vamos a bar. Hana, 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 di arena, di besa, sirisara. Tena, tena, para tu buena sayani, vamos a bar. Hana, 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 di arena, di besa, sirisara. Cena, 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 para tu buena sayani, vamos a bar. Hana, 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 di arena, di besa, sirisara. Cena, cena, para tu buena sayani, vamos a bar. Hana, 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 di arena, di besa, sirisara. ¡A la guarrilla! Zorionak, marimotoch. Zer da? Oso ongi duzulako danborra. Aizue ba, trikitrixerik jotzen du, baina trikitirik gabe. Trikitiri gabe trikitizia jo, haze trikimaioa. Idoia xabi, posible alda hori. Ez dakit nola egingo duen. Ikasi nahi duzu? Bai. Lagunok, zuek ikasi nahi duzue? Ea ba nik egiten dudana zuek errepikatu, bai? Ipurdia gora, dena Altza, prest! altza! Aurrera! Bat, bi, hiru. Eskuak aurrera! Eskuak aurrera. Eskuak atzera! Eskuak atzera! Eskuak aurrera! Eskuak aurrera. Eskuak atzera! Eskuak atzera! Burua gora! Burua gora. Eskuak aurrera! Eskuak aurrera. Eskuak atzera! Eskuak atzera! Burua gora! Burua gora. Ipurdia kanpora! Diega gora! Eskuak aurrera! Eskuak aurrera. Eskuak atzera! Eskuak atzera! Burua gora! Burua gora. Ipurdia kanpora! Diega gora! Hankak okertu! Hankak okertu! Eskuak aurrera! Eskuak aurrera. Eskuak atzera! Eskuak atzera! Burua gora! Burua gora. Ipurdia kanpora! Diega gora! Hankak okertu! Hankak okertu. Begi bat itxi! Begi bat itxi. Eskuak aurrera! Eskuak aurrera. Eskuak atzera! Eskuak atzera! Burua gora! Burua gora. Ipurdia kanpora! Diega gora! Hankak okertu! Hankak okertu. Begi bat itxi! Begi bat itxi! Mingainatera! Ea, ea, ea.
gertu. Begi bat itxi. Begi bat itxi. Mingainatera. Mingainatera. Besoak eskegi. Besoak eskegi. Eskuak aurrera. Eskuak aurrera. Eskuak atzera. Balantzera. Burua gora. Burua gora. Ipurdia kanpora. Ipurdia kanpora. Hankak okertu. Okertu. Begi bat itxi. Begi bat itxi. Mingainatera. Mingainatera. Besoak eskegi. Besoak eskegi. Hanka bat gora. Ekatzi borreta, bukatu da. Lagunok, pirritz! Piriz berriro. Eitzen ari da! Etorri da elefantea. Nor izango ote da oraingoan? Ez dakigu! Pirit! Hala, hemen Ai, dago. hemen dago! Kaixo, karapaixo. Iepa, Josepa! Arraio, asmatu duzu? Asmatu zer! Josepa dagoela nirekin. Ekatzi borreta. Egunero, marmita bete esne ekartzen dit. Sabelean ditudan haurtxoen ezurrak osatzeko, ezinbestekoa da kaltzioa. Eta nik esnekietan hartzen dut. Ba, nik ere nekien trapezioan ibiltzen zinenik, Pirit? Zer nekien eta zer trapezio? Zuk esan duzuta! Esnekietan dagoen kaltzioa behar dudala esan dizut. Gure laguntxoek ere hartzen dute handiak egiteko. Bai, lasai, nik emango diet gero denei titia. Nahi duzu titia nidia! Ara Josepak agurtu egin nahi zaituzte, baina ez dakizuen herrirako bidea. Lasai, ni joango naizaren bila, eta oraintxe beta, ekarriko dut onaino. Ez galdu porrot! Bada Josepari esan ezin zaion gauza bat. Abai! Gora San Fermin. Hora San Fermin. Hori esan ezkero, aztoratu egiten da. Itxuraldatu. Bai! Eta esnea eman beharrean. Bai? Madalenak banatzen ditu, Ui, ui, ui. baina ez jatekoak. Ez. Ongi da, pirritz! Kaixo, Pirit! Kaixo, chorizo plamplona! Kaixo, porrot! Tos! Josepa! Tos! Josepa! Tos! Badatos! Badoaz, Josepa eta Jose Porrotx. Lagunok, badakizue, Bai! ez esan gora San Fermin. Ez, lasai! Agur! Agur, pirritz! Kontxoli de Montre lagunok! Entzun duzue! Ezin dugu esan gora San Fermin! Hori esaten bat dugu, Josepa Beia! Astoratu egiten da. Eta madalenak banatzen ditu. Eta ez jatekoak, ez? Marimo, gu geudenok badakigu hori, baina porrotxek ez daki. Ez daki? Etortzen denian abisatu jozu, Nik esango jo. Esan, Josepa! Hei, Josepa! Hei, Josepa! Hei! Josepa! Hei! Josepa! Hei! Kondu! Josepa! Hei! Hei! Piritzek esan digu badagola. Josepa! Hei! Kondu! Badagola gauza bat! Bai. Ezin dugula esan! Gora San Fermin! Deno bat, deno! Ekatzi borreta! Josepa! Ekatzi borreta, Josepa! Deno batera! Balbita hiru! Gora San Fermin! Ekatzi borreta! Josepa! Zentzu botatu! Ekatzi borreta! Kontxoli de Montri! Xabi! Josepa! Txintxo botatu, Josepa! Idoia baina zertan ari dira! Entzuna dut, musikak animaliak lasaitzen dituela. Begira! Eta pailazoak, begira! Apa porrot! Spaghetti! Espageti! Bat, bi, eta... Espageti! Ala! Apa, Josepa! Ai, no, bekaki poleta! Xabi! Oso polita da musika hau, baino lasai egia! Josepa lasaituta paiazo, lokartu egingo gara, esan duzu beste abesti, aproposa horik, katxondik reta gehiago! Josepa Beia dentzat, badakit, altxaskua dano gora,
Entzun arresa Fermin, zuzaitugu patroi, iratu gure oina, entzerro hontan otoi. Deno batera guazen! Entzun arresa Fermin, zuzaitugu patroi, iratu gure oina, entzerro hontan otoi. ¡Gora San Fermín! ¡Santi Morena! ¡Ochama! ¡Ochama! ¡Santi Morena! ¡Guazen! ¡Vamos! ¡Hola, Escobar! Oh, zezen betzan, oh, adar motzan, peitaten eta zorrotzan, oh, zezen betzan, oh, zezen betzan, oh, adar motzan, peitaten eta zorrotzan, oh, zezen betzan. Itzali argiak mesedez itzali, hainbeste argirekin ezin ez bizi, namusinoa kanto santuan, Mose hanuz. Itzali argiak mesedez itzali, hainbeste argirekin ezin ez bizi, namusinoa kanto santuan, Mose hanuz. Fabriketako esnea, ez gainez zapore badut hobea. Fabriketako esnea, ez gainez zapore badut hobea. Hoxe bat, zure errapeo paroa. Hoxe bat, ematen du esne goxoa. ¡Nahi duzue! ¡Nahi duzue! ¡Bai ala ez! Balua, balua! Saltxitxa da gure, festa atzo, festa gaur, festa bihar eta etzi ere. Campo santuan biluta zegoen musino bila, Campo santuan biluta zegoen musino bila. Zareta ginak estiluta guazen denok haien bila, itzali argiak mesedez itzali, hainbeste argirekin ezin ez bizi, gamusinoa kanpo santuan, Mose hanuz. ¡Hey, hey, hey! ¡Ochama! ¡Hey! ¡Gora San Fermín! ¡Santi Morena! ¡Deno batera! Uztailea San Fermin, la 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 la, kontu zezenarekin, la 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 la. Uztailea San Fermin, la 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 la, kontu zezenarekin, la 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 la. Urtarrila bat etxeroiak, martxoak irotilak lau, maiatzak ostekainak, sezazpik ezazpigan balau. Urtarrila bat etxeroiak, martxoak irotilak lau, maiatzak ostekainak, sezazpik ezazpigan balau. Gaixo gani, gaixo gani, urrengo batera arte ez da festari. Gaixo gani, gaixo gani.
gaixo bani, Urengo batera ez da bestari. Apa, Josepa! Porrot, gauza bat esan behar dizu, Pulamentu pizka bat, Badago, gauza bat ezin dugula esan. Denok batera! Pirritxe- Gola San Fermin! Gola! Bekatzi poreta! Bekatzi poreta! Bekatzi poreta! Kontxori de Montri, porrot. Bekatzi poreta! Min hartu duzu, baiet. Begira, eman didanarekin pajaritataen arori zaio. Bekatzi poreta! Nun hartu duzu mina, porrot. Nun hartu duzu mina. Bihotzean. Eta hori nola izan da? Pirritxek gezurra esan dit. Zer esan dizu pirritxe? Pirritxek esan dit, Josepa Bellari, Gola San Fermin esaten banion, Bai. badalenak emango zizkidala, eta ez dit badalenak eman, Bai ez, bai, eman dizkizun. Baina ez jatekoak. Eta nun dauden badalenak, nik ez ditut ikusten. Ipurdian dauzkazu porrotxo. Zer? Ipurdian eman dizkizula. Adarkada ziren. Bekatzi porreta, Noski. eta zuen, ez dira zuen abizatu ala! Esan dizugu. Orain, mimituak behar ditut. Lasai, gauza bat, begira. Abuela Maria Luisari, deituko diogu eta berak egingo dizkizu mimitua. Abuela Maria Luisa. Bai, Zuek ezagutzen alduzue, Abuela Maria Luisa. batzuk bai. Jon Maia, bertsolariaren amona da, Abuela Maria Bai. Luisa. Gazte zenean, guapa morena, Andaluzian hartu zuen trena. Eta Euskal Herrira iritsi zen. Triste hasieran, herriminez. Baina berehala piztu zitzaion dizdira begietan gure mendi begira. Bai lagunok, eta berak erakutsi zigun, Sevillana, dantzatzen. Ha, eta horretarako hemen dauzkagu lasarterako gure lagunak. Duende flamenco, gitanillos del alma, eta Maite eta Josu. Zuentzat, baitasunek, Abuela Maria Luisa. Hey! Ama! Ama! Geranioa loretan dela. Geranioa loretan
Andaluzia, eta hori ondoen eriza, abuela Maria Luisa. ¡Ole! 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 ¡Ya lo veo más! ¡Ole! ¡Ya lo veo más! ¡Ole! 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 Gauza bat, ez dago azerre, Ez. Oso pozik nago. ¡Ole! Lagunok, abuela Maria Luisa eta Amona Josefina, ezagutzen alduzue? Amona Josefina, abuela Maria Luisaren lagun mina. Eta buruan zerdina, eta ipurdi fina. Fina. Eta Amona Josefina, horpo punta dantzatzen, erakutsi zigun. Bai, lagunok, erakutsiko diogu. Bikoteak osatu barituzue. Bi. Bi, gara Mari, bi. Elkarri, eskutik heldu, horrela, bikoteak osatuta, eta oso erreza da. Pasen deno. Horpo punta, Aurrera ta itzulia, horpo punta, aurrera ta itzulia, horpo punta, aurrera ta itzulia, horpo punta. aurrera ta itzulia. Please, plancha loca. Virakata bi vuelta, Please, plancha loca. virakata bi vuelta, Please, plancha loca. virakata bi vuelta, Please, plancha loca. virakata bi vuelta. Osongin kuadrilla, errexea iruditu zaizuen. Bai, Ba orain adinago egingo dugu, prest! Osatu bikotea! Txalo Cabello! Horpo punta, aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia. Please, plancha loca. Virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta. Osongin kuadrilla, ea berriro! Horpo punta, aurrera ta itzulia, Horpo punta. aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia. Plancha loca. Virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta. Aldatu bikotekin, ea berriro! Azken txapa! Horpo punta, aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia, aurrera ta itzulia. Plancha loca. Virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta, Plancha loca. virakata bi vuelta. Txalo Cabello basuetzat! Apa kuadrilla, osongi! Eta orain, bikoteak ez, ilarak osatuko ditugu. bai, eta ayami egingo dugu. Elkarri eskutik heldu, Horrela, ilara luzeak osatu, eta eta yami esandakoan, bi pauso, aru! horrela. Ai, eta elepetitibobo esan dakoan, beste bi pauso, Onuntz, bestaldera. horrela. Elepetitibobo. Eta tibo, esandakoan, hiru salto. Horrela, begira. Tibo. Berriro. Tibo. Prest zaudete? Bai, Oso zaila da, ez? Proposturik egin gabe. Ai, Mila, mila, mila.
Oso zaila da, Urrengoan berriro. Oso Itxoin pizka, porrot. Ke? Lagunok, zailagoa nahi duzue! Esan dute ezetz. Esan dute baiet. Chorizo planplona. Txoriflauta! Lagunok, gerritik helduko diogu elkarri honela. Aizu ez zapaldu, Bat eta bi. Guazen ba. Ay, yummy, yummy, yummy. El petit wow, el petit wow, wati, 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 Oti, bu. el petit wow, wati, wati, wati. Venga, chipolita, zapaldu dian du, Mena, porrot, nahi gabe izan da. Aizu mina Ez indite. da zer izan. Gehiago ez mesedez. Bai! Ezetz! Baiet! Ezetz eta ezetz! Baiet eta baiet! Chorizo planplona. Txoriflauta! Lagunok, Eta orain zer egin behar dugu? Eskua gora. ondoko, Kutxi. Non jarriko ditugu? Ondokoaren buru gainean, ala. Ala, buru gainean. Irizkantzea. Bai. Ay, yummy, yummy, yummy. El petit wow, el petit wow, wati, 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 wow. El petit wow, wati, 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 wow. Dibu. Kontxoli de monte. Zaila. Itxoin pizka. Zailagoa nahi duzue! Ezetz eta ezetz. Baiet, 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 baiet eta baiet. Chorizo planplona. Txoriflauta! Katxipolita. Lagunok, eskuak, ondokoen, belaunetan. Katxipolita. Oso zaila da. Ay, yummy, yummy, yummy. El petit wow, el petit wow, wati, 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 wow. Katxipolita. El petit wow, wati, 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 wow. Dibu. Ala, me katxipolita. Ezin ez dutizu lagunok. Lasai, Lagundu. ondo zaude? Superporrotx. Me katxipolita. Kontxoli de monte. Puskarraga jatzen zaizkiz beti, Zailagoa nahi duzue! Ez eta ez. Bai eta bai! Chorizo planplona. Eskuak, Eskuak. ondokoen, Ondokoen. orkatilletan. Organietan ez dunak. Ay, yummy, yummy, yummy. El petit wow, el petit wow, wati, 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 wow. Katxipolita. El petit wow, wati, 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 wow. Ay, yummy, yummy, yummy. El petit wow, el petit wow, wati, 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 wow. El petit wow, wati, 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 wow. Katxipolita. Tibo, tibo! Aizue. Lagundu, ez da lagundu. Lagunduko dizugu. Lagundu. Bi. Apa porrotxo izan soia hoi, porrotx, me katxipolita. Aizue. Levante. Aizue. Ui. Aizue. Pirri. Pirit. Elefantea lenda bizi. Gero, Jose Pabella. Oraingoan, nor datorkigu. Ala, nor da hori? Olentzero. Ala. Ez zaizu komeni? Ja. Pirritz, zer ipintzen du eskotitzonetan? Pantxo dagoela? Ez, aurten txintxoa izan dela. Ui, kuku, sorpresa, baldakizue nor dudan aldamenean. Nor da? Olentzero. Bai, Olentzero. Ara, Olentzero, egiezu kasu. Baina, nora begira? Horra, Baina, non dira urtsua? Hemen gaude. atxe? Guapo aldago? Bai. Zu beti bezain guapo eta maitagarri. Bai. Olentzero, pantailaren bestaldean dauden aurrak, bailazon saioan daude. Agurtu itzazu! Kaixo lagunok, pista galtzen hasia naiz, baina politazkoa zaretela ikus dezaket oraindik. Bai.
Urtero sasoi honetan Olentzerori laguntzen diogu. Eskutitzak irakurri eta marrazkiak begiratu eta opariak bildu. Bai, oraindik gara izabiltzat, Nahi baduzue bidali eta guztiak irakurtzen ditugu, Hoixe bera, oraintxe astoa eta biok, bizita joango gaitzaizkizue. Oraintxe arte! Agur! Agur, Olentzero, laizter arte! Hotza da gota! Beno lagunok, Bai. festa aurrera doa eta ni agurtu beharrean, naiz? Gaur ezin izan dut horregon, baina laizter ikusiko dugu elkar. Eta musu goxoak emango dizkizuet, bai? Bai. Badakizue, izan txintxurri. Bai, Pirit. Aio, Aio, Pelaio. maite zaituzte. Bai, Pirit. Maite zaitugu. Polita. Aizue, Olentzero etorriko da. Eta nola ingo jogu, ongi etorria. Nik ez dakit. Agian bera bestia kantatuta. Abestuko diogu Olentzerori. Deno batera, lagunok, entzutoria. Aurrera! Olentzero joan zaigu mendira ganera, intentzio garekin ikatz egitera. Deno batera! Olentzero joan zaigu mendira ganera, intentzio garekin ikatz egitera. Aditu duanian Pirit jaurdun daola. lasterka etorri da berri ematera. Txaloka! Horra, gure Olentzero, pipa hotzian dula eserita dago. Kapoiak ere gaitu arrantzatxuakin, biak meriendatzeko botella duakin. Olentzero buru handia, entendimientu jantzia, patarratxean edan omendu, amarrarroak ezagia. Olentzero buru handia, entendimentu jantzia, patarratxean edan omendu, amarrarroak ezagia. Ai gizon tripondila, la la la, ai gizon tripondila, la la. Ai gizon tripondila, Euskal Herriko txintxurriok, zer modu zaudete? Anda! Bidali zuen eskutitzak eta marrazkiak kontatu zuen sekretutxoak. Eta zuen herri eta etxetan izango nauzuen laizter. Eta ezaztu, opariri politena, lagunen lagun izatea dela. Begira zenbat lagun daukagu gure Lasai. artean. Bai, Olentzero, beraiek gure oparia dira, eta gu beraiena. Bai. Opari ez ari garela, badu zuentzat, opari bat. Saltitxa eta puri. Oraindik ez da iritsi gara. Olentzero! Ara bestia! Baina, Hau ez da nirea, pirritzena baizik! irritxena? Ireki! Pazientzia! Esan dit, azken kantarekin batera irikitzeko. Bitartean, segi kantatzen. Zuen kantak opariak dira guztion belarri eta bihotzentzat. Beno lagunok, banoa mendira, laste arte eta txintxoak izan. Xerpa! Olentzero, gauza bat kontatu nahi dizut. Zato zona, Olentzero. Zer da? Aizun zuen, atzak belarrietan ipini denok, Ongi zan, entzuten duzue? Bai. Nola baiet, atzak belarrietan txateko barru-barruaino. Olentzero, zuke, zuri kontatu bani zu sekretu bat, zato zona. Zato zona. Olentzero, ni oso txintxua naiz, baina hau edinak, oso bihurri adia denak. Bai! Hori dian da? Porrotz! Aurten porrotz! Ni oso txintxua naiz,
Ea ba, oazen xerpa! Xerpa, egingo dugu triple salto mortadela. Bai, hala, prestatu. Pazientzia. Eta orain zueki, triple salto mortadela. Xerpa eta porrot. Porrot eta xerpa, Euskal Herriko selekzioa. Zenbat txiri huelta? Kontuz xerpa! Bat. Bataki, gondi. Kontuz hortikan! Mortadela da, Kontuz! Ai, Bi Xentizkan. eta hiru. Kado bero bai xerpa dintzat. Kado bero bai. Xerpa! Apa, Ea ba, xerpa! Agur, xerpa! Oazen! Xerpa, txito kontatu, Xerpa! Hau, azto ba! Kintxo! Ea ba, oazen! Irikiko dut! Bai. Irikiko dut! Ez, Marimo. Irikiko dut! Ez. Oraindik ez. Oraindik ez. Olentzerok esan du pazientzia izan behar deula. Bai. Eta besten jarraitzeko. Badakizu zergatik. Bizitza kantu bat delako, ama! Bizitzak kantu bada, guretzat hain listu, neska mutilak hori, nago gure esku. Kantari eskolara, kantari olastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duenak zorionik ez du, kantatzen ez duenak zorionik ez du. Bizitzak kantu bada, guretzat hain justu, neska mutilak hori, nago gure esku. Kantari eskolara, kantari olastu, kantari lotaratu, kantari amestu. Kantatzen ez duenak zorionik ez du, kantatzen ez duenak zorionik ez du. Behin betiko, simple bezain tinko, ez dugu etxiko. Behin betiko, simple bezain tinko, euskaraz dakito, etxean da kalean, berdin jolasean, eskola lanean, borroka eta bagean, dakitenek erabiliz, dakitenek ikasiz, herri bat osaturik euskaraz nahi dugu bizi. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarri da, lege berria, euskaraz, Euskal Herria. Hasi etxetik eta kalera, hasi kaletik eta etxera, martxan jarri da, lege berria, euskaraz,
porrot. Eutxi. Eutxi, porrot, eutxi. Ai. Babi eta hiru. Bat, bi eta hiru. Bekatzi porreta. Zer da? Oletzen horren ikatza, aizue zuen txintxuan galtzarete. Ez da posible, porrot. Ba, beltza dago, begiratzen zu. Kontxoli de Montre, ez da ikatza. Ze? Poltsa da. Ara, eta zer dago barruan? Ui, ezer ez, utxa dago. Bekatzi porreta. Zer txapuza. Ah, ze txapuza, Pasimoto. Zertarako nahi dugu. Bekatzi porreta! Zer? Badaki zer den. Zer? Pirritzen musu poltsa! Egina da, pirritzena da. Gaur ez du etortzerik izan, bi haurtxo ditudulako Sabelean. Bai. Baina gure musua nahi ditu, horregatik bidali digu musu pentsa gutxi, denor musua jasotzeko. Ea ba, bilduko ditugu, bai? Bota musua. Bota musua. Ai, Barrubi, txokolate, lechua, tomate, patata, tortilla, porru patata, makarroia chorizoekin, patata gerrio zeharrerara, babarruna, odolkia, mondeju, kafe, patxaran ez bota, zu, txoriflauta! betetzen hori zaigu. Bota zuek. Bota niri ere bai, Nena piritzen zatoz, Hauek piritzen zadia, porrot. Zuen zate politena. Ez izan intidioso. Barrura. Mira, ze Bota. Bota zurea, porrot. Barrura. Beteta dago. Erakutsi. Oh. Bekatzi porreta! Ikusi nahi dituzue. Ba, putz magikoa ingo dugu denon artean. Aire hartu! Baina biriketan ez. Hori da, fizika edo kimika, gurea maitasuna da. Bihotzetan hartu behar dugu airea. Ba, beita du! Eta putz egin! Lagunok, zuen musuak dira pirritzentza! Gauza bat izango izuet, Zuen musuak, bai goxuak! Ai, bai, porrotx. Bai. Eta badakizu zer den musu ematea? Bai, zer da? Maite zaitut esatea? Eta maite zaitut esateko, hemen dugu, Beñat, gurekin, eta Elia Zabalgo musika eskolako aur guztia. Gapa Goierri! Vamos, Galerria! Eta hemen daude, gure duende txikiak, prest datzaiteko, maite zaituztegu, kuadrilla, aurrera! Gapa Beñat! Tira! Koloretako ametsa esanako enean, eta ezin du bakartu gaua iristen denean, salto hasita egan egiteko gogoan, nire bihotza taupaka aire hertzera doa, elkarrekin hartziz gora, buru zera jartzean, tunelegan sartu eta urrentzeka hastean, mitxilarekin bultxera egin dizudanean, negietara begira, hauxe nahi dizut esan. Dizdira, gure barrean jajoan, ezin ditut izkutatu, zu ikusitakoan, hanka eta eskuetan, gorputzean dardaran, nire bihotza taupaka, haile hertzera doa, elkarrekin urtzara, ordotu dugunean, eskuduan nire izena, idatzi duzunean, irratia piztu eta, ondua bentzutean, begietara begira, hauxe nahi dizut esan. Maite zaitu, maite zaitu, pila, patata tortilla. Maite zaitu, maite zaitu, pila, eta berta maite zaitu, maite zaitu, pila.
Apa kuadrilla! Koloretako mundua, koloretako Euskal Herria. Beno, kuadrilla! Eskerrik asko, zuen maitasunagatik, Barrubizko muxua derotza bai 23! Eta txokolatezko beste bat, 1, 2 eta 3. Eta txokomarrubizko beste bat, 1, 2 eta 3. Bihotza, burua, eskua! Sentitu, pentsatu! Ekin! Aio laguno, gurrengo arte! Agur! Baitalarria zarete! Gutxi, gutxi! Guazen puxoa banatzera! Bera! Guazen muxua banatzera! Irrifa laranja bat margotu diogu eguzkiari. Goizero egin diezagunare koloretsuago argi. Esnatu dezan bihotz barrutan lo dugun bizipozori. Irrifari eskor bat margotu diogu egoaizeari. Sekula ez da berriz izango berri beltzen mandatari. Kantu zaharren doinuan orain firi-firi txistu dagi. Irrifar potolo bat margotu diogu laino beltzari. Orain euria milaka tantan koloretsutan duari. Ziprestinetan bizia emanaz gure herri zuri beltzari. Irrifar argitsu bat margotu diogu ilargiari. Orain hilberatan zilarrezko irrifar finfina dagi. Zerutik jeikita ibiltzen da amets gaiztoen eiztari. Irrifar erraldoi bat margotu diogu mundu zaharri. Bere buruari birandoan nahi gabeko bidaiari. Munduko herri guztitan irri zati bat geratu bebi. Irrifar txikitxo bat margotu diot neure buruari. Eguzki ilargi egoaize mundu zahar eta euri. Denak einukari baitira irri egiten du nari. Irri egiten du